Egunon guztioi eta ongi etorriak Gipuzkoako ondare eraikitzen Construyendo Kultura ondarearen Europako jardunaldien barruan ospatuko dugun programaren aurkezpenera. Gipuzkoak bere ondare arkitektonikoaren ateak irekitzen dizkio munduari ekitaldi ekimen honekin, 123 kultur proposamen izango ditugu 37 udalerrietan. Eskerrak eman udalerri guztiei eta kulturan dabiltzan agente guztiei elkarlan honengatik eta sarean eginiko lana itzela delako. Ondarearen Europako jardunaldien 10. edizioa dela gogoratu eta ondarea noski nortasuna, memoria izateaz gain etorkizuna, bere aldarrikapena etorkizuna ere eraikitzeko modu bat da. Nerekin mailan programa xehetasunez azaldu ahal izateko Ane Errotaetxe dugu, ongi etorri eta egunon, Ines García Azpiazu, Usurbilko turismo dinamizatzailea egunon, eta baita ere Laure Etxepare, EHUko ikerketa taldeko kidea eta arkitektura goi eskolako teknikaria. Beraiek azalduko dute, Anek programa bere osotasunean, eta zuei eskerrak eman, beste agente guztiei bezala eskerrak eman parte hartzeagatik, eta urtetik urtera, ekitaldiz ekitaldi, ondarearen aldarrikapena eta edatze hori barkatu sustatzeagatik eta memoriaren eraikitze horretan bide lagun izateagatik. Beraz, Ana iri emango diot. Eskerrik asko baita ere gaur gerturatu zareten guztioi. Como decía Goizan, este programa es posible gracias a una cantidad enorme de agentes que cada año se suman a participar y a dinamizar ese patrimonio. Urte honetan gainera inoiz baino proposamen gehiago jaso ditugu eta 10%ean igo dira kultur aktibitateak urte honetarako. Beraz, ondarea deskubritzeko aukera asko oso anitzak izango ditugu. Programa hau Gipuzkoako Foru Aldundiak sustatzen du Araba eta Bizkaiko Foru Aldundiarekin batera eta Eusko Jaurlaritzak programaren kudeaketan ere laguntzen du. Beraz, gainera, hiru lurraldetan barkatu eskainiko den programa bat da. Urte honetan, Goizanek esan bezala, arkitektura da Europa Batzordeak aukeratu duen gaia. La arquitectura es lo que une a todas las ofertas que hay en el programa, que además es un programa que, este año para la validación de contenidos ha contado con el Colegio de Arquitectos Vasco Navarro, además de con el Servicio de Patrimonio Histórico de la Diputación de Gipuzkoa. Eta, gutxi gora bera, orain ikusiko ditugu bi adibide, baina esan bezala 123 ekitaldi daude, Gipuzkoako hainbat lekuetan, eta, baina badira gauza batzuk errepekatzen direnak, adibidez, ohiko normalean bizitatu ez daitezkeen eraikinak bizitatu ahal izango dira programan dauden proposamen askotan. Baita ere, eraikinak urtean zehar izan dituzten eraldaketak ere ezagutu ahalko ditugu, badaude adibidez Zabalga baserriat orain txidaleku txidalekuren egoitza dena, bere eraldaketa prozesua ezagutu ahalko da, baita ere Getarian Zarautz jauregia, Aldamar jauregia, eta ohikoak ez diren lekuak bizitatzeko aukera izango da, baita ere eraikinak jaso duten eraldaketa hori, por ejemplo, el Museo San Telmo, que antes era un convento y ahora es un museo, pues se pondrá un poco el foco en esa transformación, también en el convento Santa Teresa, ahora sede del Instituto de Arquitectura, gero baita ere ondare industriala oso garrantzitsua dena gure lurraldean ezagutu ahalko da, eta baita ere orain Inesek adibidez azalduko duen bezala arkitektura eta memoria.
Eta hauek izan dira besteak beste Foru Aldundiak programaren hasieran proposatutako lan ildo batzuk. Entonces, estas líneas de trabajo que cuando presentamos el programa se pusieron sobre la mesa es un poco lo que va uniendo este programa, ¿no? La arquitectura y la memoria, los edificios en transformación, también hay mucha oferta de actividades en torno a los caseríos. Bueno, veréis que es un programa que tiene como muchas cosas en común, unas actividades con otras, siendo el origen de los organizadores muy diverso, como decía al principio. Y bueno, también destacar que se hace el programa, como veréis en la portada, hay una portada en relieve en braille para aquellas personas que tienen discapacidad visual, que lleva al programa que está preparado para lectura con dispositivos de personas que tienen esa discapacidad visual. Eta gainera, bueno, PDF irisgarri hori egia esan askoentzat ere oso erraza da, ez bakarrik desgaitasun bat daukaten pertsonentzat. Eta, bueno, baita ere programa honen kudeaketan izan dugu lehen ikasleen laguntza, beraiek sustatu, ekoiztu dute bideo bat, orain ikusiko duguna, eta, bueno, espero dugu erakargarria izatea zuentzat, eta, bueno, alde zuten ekitaldi gehienetara hurbiltzea, eskaintza oso anitza da. Orduan, orain ikusiko dugu bideoa, eta gero Inesek eta Lauren azalduko digute beraien aktibitatea. Harri bakoitzak, arku bakoitzak, fatxada bakoitzak istorio bat kontatzen du. Gipuzkoan arkitekturak eraikinak eraikitzeaz gain kultura ere egiten du. Aurten ondarearen Europako jardunaldiek arkitektura gure historia nola islatzen duen eta gure nortasun kolektiboa nola eratzen duen aztertzera gonbidatzen gaituzte. Monumentu historikoetatik hasi eta herri eraikitzetaraino egitura bakoitza garai eta komunitate baten testigantza da. Jardunaldi hauetan oroimenaz beteriko pasabideetan barrenatuko gara. Ezkutuko xehetasunak aurkituz eta denboraren aztarna egitura bakoitzean sentituz. 37 udalerrik baino gehiagok bat egiten dute gure ondarea ospatzeko, bisita gidatuak, tailerrak eta erakusketak barne. Inguratzen gaituen aberastasun arkitektonikoa deskubritzera, ikastera eta partekatzera gonbidatzen zaitugu. Eta 2025ko ondarearen Europako jardunaldiak Gipuzkoan. Eraiki dezagun kultura elkarrekin. Bueno, gero bideoa YouTubeko kanalean egongo da, ze orain arazoren bat egonda eta moztuta ikusi dugu. El vídeo estará en el canal de YouTube porque ha habido un problema y estaba cortado el vídeo, así que perdón. Lasai, garrantzitsuena ikusi dugu eta orain Ines García Azpiazuri emango diotitza, ongi etorria eta eskerrik asko. Kaixo, lehenik eta ben mila esker, gonbidapenarengatik, plazerra da gure proposamenak zuekin partekatzea.
Zireunda usurbil bizi, turismoaren bidez, bestelako turismo eredu bat proposatzen dugu. Herriaren identitatean, baloretan, ondarean eta proiektu eraldatzailetan oinarritutako eskaintza antolatuz. Eta hori eskaini nahi diogu gure herria ezagutu nahi duen orori, turismo identitario, eraldatzaile eta aktiboa sustatu nahi dugu, egungo turismo estandarretatik at. Eta, hace 3 años en Usurbil comenzamos un proyecto en el que nos reunimos con agentes, asociaciones y grupos de personas y se decidió qué es lo que se quería mostrar, qué es lo que se quería compartir con el resto de visitantes y, por supuesto, con los mismos usurbiltarras. Y se identificaron 14 usurbiles. Ez dizkizuet 14 usurbilak azalduko, bestela denbora gehi pasako nuke hemen, baina egia da, 14 usurbil horietatik 3 badutela erlazio zuzena, gaur egun, momentu honetan azaltzen ari garenakin. Bat da Sagardoaren usurbil, bestea da Ondarearen usurbil, eta azkenik memoria historikoaren usurbil. Arkitektura izanik aurtengo Ondarearen Europako Jardunaldien ildoa, guk lotura zuzena egin dugu, aipatu berri ditudan 3 usurbil horiekin. Lehenik eta behin, Sagardoaren usurbil daukagu, eta bertan usurbil Sagardoaren kultura bertso ibilaldi antolatu dugu. Hau urriaren 19 izango da, igandea, eta bertan, azaltzen duguna da, usurbilek Sagardoarekin duen erlazio hori, ez da, historia beratxa da, eta izugarria. Nontzigintza, sagaztiak, baserriak, historia hori oraindik ere ikus daiteke Pasaian eta baita eraikinetan. Alde batetik 6 sagardotegi daude Usurbilen, bakoitza bere izaera eta historiarekin, eta bestetik etxean bertan sagardo egiten duten baserriak ere badaude, Iragana eta Oraina uztartzen dituztenak. Egun honetan, Jakoba Errekondoren eskutik ezagutuko ditugu Sagardoaren ekoizpenak historian zehar Usurbilen, eta gainera bere Sagardoan ere egina baita Pasaian, eta baita ere baserrietan eta eraikinetan ere. Eta gainera, luxuzko esperientzia izaten da orokorrean Jakoba Errekondoren azalpenak entzutea. Gainera, bertsoz girotuko dute hitzordua Maialen Lujanbiok eta Andonia Gainak. Egiluze baserriaren dolarea ezagutzen dugun bitartean. Además, al final, probaremos la sidra que producen en el baserri de Egiluze y haremos una maiketako. Luego, seguimos con Ondarearen usurbil, o usurbil patrimonio, y ahí veremos la iglesia de San Salvador. Y habrá una demostración del órgano que se encuentra allí mismo. Esto será el 25 de octubre. Gainera, Salvatore Elizaren historia ezagutuko dugu, bisita egiatu honetan, eraikinak urtetan zehar izandako aldaketak gaur egungo egoerara iritsi arte. Bere kultur ondare aberatsari buruz ere ikasiko ditugu gauzak, besteak beste aldarea, Francisco Etxebestek 16. mendean oparitutako dorrea, eta Kabaiekol organo ezaguna. Aktibitate honetan gainera, Juan Luis Atxega organo joleak, organo erakustaldia egingo dugu, eta hortaz gain, organari buruzko luxuzko azalpenak emango dizkigu. Eta amaitzeko, memoria historikaren usurbil atalaren barruan, gerraren memorian ibilbide antolatu dugu. Hau azaroaren 8an izango da. Eta, militarrek 1926ko uztailean, Errepublikaren aurka matxiratu zirenean, sortu zuten gerrak arrastosakuna utzi zuen Usurbilen ere. Eta orain arte bildutako datu, dokumentu eta testigatzetan oinarrituta, herrigunean gerraren memoria ibilaldia sortu du Usurbil 1926 elkarteak. Usurbil 1926.es webgunean ikusi dezakezute elkarte honek egindako lan ikaragarria. Eta bisita egiatu honetan, elkarteko kideek bildutako informazioa partekatuko dugu 8 geldiune dituen ibilbide batean. Eta, herrikorekinek gerrako testigantzak ordetzen dituzte, eta gide baten laguntzaz ezagutuko ditugu. Eta, hiru bisita gidatu hauetan izena emateko aukera badago dagoeneko, gure webgunean, 650 usurbilbizi.eu zen, eta, gonbidatuta zabeste Usurbil beste modu batera ezagutzera. Mila esker. Eskerrik asko Inez, eta bukatzeko Laura Etxepare.
Gaixo, egunon. Guk erakusketa bat aurkeztuko dizuegu, erakusketak izenburua du aspaldikoa bezain berritzailea Gatepakeko ipartaldearen arkitektura ondarea. Bi bultzatzaile ditu, bata da Arurko Erasmus Mundus Masterra, Europar Batasunak lagundutakoa, eta bestea da EHUko ikerketa talde bat, 20. mendeko arkitektura, azterketa tekniko eta kulturalak. Haren izenean heldu gera Maialen Sagarna eta biok. Gatepak aipatu dut, oso 20. mendeko arkitektura ondarei daukionez, eta historiografian oso asko aipatzen den talde bat da. Espainia mailan sortu zen 1950ko urri ondarrean, eta sortu egintzen nolabait ere ZIRPAK izeneko nazioarteko erakunde baten babespean. Eta zen haren ordezkari Espainia hartan, garai hartako Espainia hartan errepublikan sartuko zana handik laster. Hala nola deialdia Espainia osoan zabaldu egintzen, eratze ekitaldi horretara Kataluniatik, Madriletik eta Euskaditik baizik ez ziren hurbildu arkitektuak, bai? Hortaz, 3 adar izango zituen talde horrek, hau oso ezaguna da. Bata da Grupo Este esaten zitzaiona, talde adar katalana, beste bat Madrilekoa eta beste bat Euskadikoa, Grupo Norte, bai? Eta nolabait ere egiten duguna da, ipar talde horren ekoizpen guztia jaso eta erakutsi izan ere hori ez baita sekula egin eta harrituta gaude, zergatik orain arte inork ez duen galdetu zenbat arkitektu ziren, hori gauza jakina da, baina zenbat proiektu egin zituzten, hori aspaldi argitu zuten Katalunian eta hori egitera gatoz, horri eskaini dizkigu 2 urte. Zergatik ez den egin, gure susmoa da, historiografiak ez dula onartu nahi izan, talde horrek izan zitula 2 aldi, lehenbiziko aitzindariak zeuden, ospe eta distira handiena izan zutenak, aurra daude Jose Manuel Aizpurua, nola ez, Joaquin Labayen eta Luis Vallejo Bilbotarra, baina esan behar da ere bai, 33ko abenduan, azaro abenduan, beste 9 arkitekto gehitutela bat talde horrekin, eta akaso, bikainak dira gehienak, ez dute hainbesteko distira, ez dira inpuruak, ez dira inmodernoak, ez dute hain euneko egiten bat mugimendu modernoarekin, eta hori dela eta, susmoa dugu, historialariek eta historiografiak bazter egin diela edo bazter ez dutela aintzat hartu nahi izan proiektu horiek. Guztiak kontutan hartuta, 72 proiektu direla atera dugu, 72, hau bizirik dago, kaso bilatuko ditu gehiago, baina gaur-gaurko 72 proiektu dira, lehenbizikoa izango da 1930koa. Nautikoa ez dugu sartu, zeren nautikoa egiten da Gatepak sortu baino lehen, hortik aurrerakoak, eta azkenak izango dira 37koak. Bai, hori guztia jaso ditugu 72 paneletan panel txikiak dira, eta bakoitzan aurkitu dituzue, inguru abarra, kurtea, tokia, eta irudi adierazgarriak gehi, artxibotako referentziak eta bibliografia pixka bat. Bai, horrez gain, hori urriaren 8an zabalduko dugu HUko Carlos Santamaria liburutegiko erakustokian eta 22an jasoko dugu. Aste arte eta aste azkenez, 11 bizita gidatuak egingo ditu, alegia aurra azaltzea, eta horrez gain bitxango egingo ditugu, bata Bilbora eta beste Iruna. Bilbon badauzkagulago 5 pasei kasu eta Irunen beste 5 pasei, eta Donostian gutxi dago, ez baldin bada klub nautikoa, bai? Eibar izan zitekeen ere bai, beste baterako utziko dugu industriarekin sartzen geranean. Bai. Tan innovador como de hace tiempo el patrimonio arquitectónico del Grupo Norte. Bueno, el Grupo Norte es una facción, una sección del Gatepak. El Gatepak es el grupo de arquitectos técnicos españoles para el progreso de la arquitectura contemporánea que nace al abrigo del CIRPAK. Lo mismo pero en francés, más o menos. Y que pretende ser la delegación del CIRPAK internacional en España y que nace en 1930, en octubre del 30. Esto es muy conocido para la gente que ha leído de estas cosas. Si bien la convocatoria es abierta, participa el grupo catalán muy potente, si por ellos hubieran ido independientemente al CIRPAK, porque están en un proceso de ebullición, digamos, nacional independentista, pero no puede ser, así que tienen que echar el lazo al resto de territorios de España. Y es así por lo que entra un grupo de Madrid, muy potente al principio, que va decayendo, y el grupo de Euskadi con un apasionado Aizpurua, apasionado como siempre, que dice aquí estamos nosotros, y van él, Joaquín Labayen, autores del Náutico, y un arquitecto bilbaíno muy interesante que deja de ejercer al cabo de poco, que es Luis Vallejo. De acuerdo, entonces la exposición viene en respuesta a una pregunta que la historiografía, digamos, vasca o española o catalana no se había hecho. ¿Cuántos proyectos son los proyectos del Gatepak, del Grupo Norte, perdón? Una respuesta que está bien clara en el caso catalán, 193.
Y es lo que venimos a responder. Son 62, de momento es posible que encontremos alguno más, pero no mucho, y a cada uno de ellos le dedicamos un panel pequeñito, pero con una serie de imágenes representativas, un pequeño texto introductorio, referencias bibliográficas, archivísticas, etcétera. ¿De acuerdo? Ha habido una reticencia, ¿no? Lo decía antes, en cuanto a considerar el grupo en su totalidad. Están los pioneros, que son los más brillantes, los más modernos, que son Aizpuru, Lavalle y Vallejo, y luego, al final del 33, el grupo se reconstituye. Y yo creo que la historiografía no ha querido, digamos, reconocer, porque no eran tan modernos, no eran tan puros, no eran tan... Entonces lo que venimos a decir, bueno, todos ellos forman parte. Es verdad que hay que discriminar. Es verdad que un Luis Vallet, por ejemplo, no hace todo en moderno, por lo tanto hay que elegir esto va al Gatepac y esto no. Discriminamos en el caso de todos ellos, en el sentido de decir qué corresponde al Gatepac y qué no. Eso hay que estudiar, el tipo de obra. Si es una obra neovasca, pues no, evidentemente. Si un estilo british, tampoco. Si es moderno, sí. Y es lo que traemos. 62 paneles, del 8 de octubre al 22, con visitas guiadas de la Expo los martes y los miércoles, y 2 visitas guiadas a Bilbao, a Irún. ¿Y por qué? Porque es donde hay más tajada. En Donostia no hay, que decir, está el náutico y poco más, porque la mitad de estos proyectos no se construyeron. Y lo que hizo Aizpurua con Lavalle, muy, muy, muy interesante, poco se construyó. Así que 5 o 6 casos en Bilbao, que serán Madariaga, será Tomás Bilbao y será nadie más, porque Luis Vallejo no construye. Y en Irún tendremos a Vallet, a Olazábal y a José Antonio Ponte. Vale, todo esto será anunciado por redes sociales. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Galderarik? Bueno, ez ba ezer, eskerrik asko eta egun ona izan.